Erronka... Jo, asko dira, ez? El reto es el cambio climático. Eso es una vergüenza. Azken urtietan, hobetu ez dauin, txarrera batez behin da, orduan, nik uste erronketako bat hori izango zala. Bai mundu mailan eta debagoienan baita. Berdintasuna, ez? Danok eskubide berdinak izatiaren aldeko erronka bat. Populazioaren zaharketa. Gaur egun pandemia, koronavirusa. Niri ontxe bertan gehien kezkatzen duzten gai bat da musikari moduan kulturan esparrua da. Hainbat nabarmenduko nituzke, ezta? Baina egisa esan azken aldizen bolo-bolo da bien bat, larrialdi edo aldaketa klimatiko izan daitzekeela, ezta? Pues para mí es que cada persona por sí misma ponga su granito de arena en plan positivo hacia el prójimo y hacia la humanidad. O sea, si haces el bien para ti, hacerlo el bien para el prójimo y eso va a repercutir en todo lo que es la naturaleza y en todo ser humano. Ez pandemiak erakutsi eskun bezala, eta nik irakaskuntza ikasioten horretan bebai, etxetik lan itxerakoan eta nik usteot teknologien erabilera eta informazio eta komunikazio tresnauen erabilera nik usteot nahiko eskasa dela, ezagutza aldetik batez be, nik usteot ez da irakasleak ez garela prestauta klase bat etxetik eramateko, eta nik usteot zentzu hortan, eta alderdi hori kontuan hartuta, irakaskuntzan alderdi hori kontuan hartuta, nik usteot lan egiteko da dagoela, beste askon artean. Etxetik hasiko beharko ginake lanian, ez? Emakumeen berdin, emakume eta gizonezkoen arteko berdintasuna, arrazakerian arteko berdintasuna, hezkuntza eskubidearen berdintasuna, eta, arlo publikoari garrantzia handia ematea da niretzat garrantzitsua. Denok eskubide berdinak izateko bai osasungintzan, bai hezkuntzan eta danian. Oin bueltatzen hasi garela normalidadera, zelan geratu den atzian kulturako esparru hau, ez? Eta gixatan kezkatzen hau, eta gustatuko jaten hori behintzat lehengo kulturara bueltatzea eta jentiak postu bat itxia, jentiak, gobernuek, ez, batez be. Gure responsabilitatea da, baina gero bebai, politika eta guztote enpresa munduan bebai, faktore oso importante bada euren esfortzua eskertuko zilitzakela, ez? Ezkenien geure eragina txikixa da, baina enpresa handi batek politika harreman gizakixaren barne sartzen den asuntuen, uste dut nire ikuspuntua da eurek erabaki gehiago daukiela. Ni hasiko nintzen gutxio konsumitzen, eta bebai dago gauza asko bigarren eskukuape erabili leizke, berriziak izen biherrian, eta gauzakin iraunkorra bebai, gehiago iraunteko eta gutxio konsumitzeko. Pixka komunitate bezala jokatu. Azkenian, birziklapena bai da, baina normanakuak itxen badu birziklapena ez goia sinora. Azkenian, bai etxietan, enpresetan, erakunde publikoetan eta lekudanetan birziklatzea adibidez. Nik uste dut, hezkuntzatik enfokau biharreko gai badala, ezta? Proiektu amankomun bat izan beharko litzakela, ezta? Lehenengo tamen txikitatik hasi, eta balioetan estia gure ikasleak, ezta, neskamutikoak, eta gero norabide berdinean baloratzea inpaktu horiek daukien eragina, eta hortik doitu inbiharreko hobekuntzak eta enfoke berdinetik, ezta? Egisa da hemen inguruen baserri asko da zela eta jentia oso kotxiakin asko ibiltzen dela. Alde batetik bestera, nik nire kotxia dauket, beste batek bere kotxia dauke, eta zentzu hortan oso individualki jokatzen dugu, ez? Bakoitza bere kotxiakin doia nahi dauen lekura, baina, egongo zangoai jartzea beste medio batzuk. Distantzia txikixa die eta denporak ez die asko, orduan. Kotxea mugitzea betik askoz komodoa da, baina nik uste bultzatu imiako zara garraio publikoa. Nire realitatik hasitza, nik uste askotan nahiko hipokritak faltzuak izan nalgara, askotan esaten da, eta nik birziklatzen dut ez, baina askotan daukatzen zinua apoiatzen dugula eta olako ekimen hortan laguntzen dugula, baina gero benetan ikusten da gizarte moduan ez dala bihar beste itxen, ez? Orduan nik uste zentzu hortan bai
ez da, bisibilizabia gai batzuk diela. Hombre, yo personalmente sí intento reciclar siempre, ¿eh? El resto de las personas, pues habrá de todo, yo creo que habrá de todo, porque hay gente de todo en este mundo, ¿no? Pero cada uno debe de concienciarse por sí mismo, o sea, es que si no le ponemos un granito de arena, cada persona, ¿qué va a pasar aquí? Baina lan zaila dugu, ez da URS izango. Uste danon lana dela, baina eskenien uste lehen aitzetuko bezala oso, danon gure lana, politika arluan, enpresarixuna uste danon lan handi badala eta ez da erreza izango, baina bueno, esperantza beti eduki bida eta uste dut danon eraginen bitartez, gauzako beto guten dian. Nik uste dut mundu mailan krisi handi baten aurrean gazela, ezta? Eta nik uste dut krisi handixetan erantzuna be handixak eskatzen ditxula eta erronka handixetan hezkuntzak nik uste dut zer esan handixa dakola. Bueno, nik uste aldatu behingo dela, inoiz ez ginen pentsatzen pandemia bat helduko zala eta gaur egun maskariekin egongo ginela. Nik uste aldaketa bat bai egongo zala, enez aditua alderdi hortan, baina eta ezin nahi esan ze aldaketa egongo dian, baina bai, egongo diela seguru, eta aldaketa handixak izango diela baitxa.